Eguerdion daizuela guztioi, abenduaren 9 Parisko manifestazioaren ondoren, Frantziako gobernuak euskal preso politikoen auzia konponbidean jartzeko borondatea izan dezakela uste du kalera mugimenduak eta zentzu horretan Espainiari ere mugitzeko eskatu diote. 305 dira Espainiako eta Frantziako espetxeetan urrunean diren euskal herritarrak, euren etxeratzea, preso iheslari eta deportatuen etxeratzea aldarrikatzeko, beste urte batez 11 mobilizazio izango dira Eguberriotan Euskal Herriko luze zabalean. Parisko mobilizazioen ostean, itxaropen garaian egon gaitezkelakoan, Espainiare mugiarazteko euskal herritarrak kalera ateratzea, inoiz baina garrantzitsuagoa dela nabarmendu du kalerak. Badirudi, presoen hurbilketan eta bestelako neurrietan Parisek urratsak eman ditzazkela datozen asteetan. Bada ordua Madrilek ere aurrera pausoak ematen hasteko. Parisko mobilizazioaren aurretik egindako espetxe biran Frantzian preso dauden euskal herritarrak Mont-de-Marsango kartzelan bateratzeko deia eta aldarria zabaldu zuten besteak beste, eta Espainian preso dauden 305 presoen kasuan ere hori posible dela nabarmendu dute kaleratik. Badirudi, presoen hurbilketan eta bestelako neurrietan Parisek urratsak eman ditzazkela datozen asteetan. Bada ordua Madrilek ere aurrera pausoak ematen hasteko. Horrekin lotuta larunbat honetarako abenduaren 23 Zaballako espetxera martxa antolatu dute eta gauza bera egingo dute abenduaren 30ean Martuteneko kartzelara. Erronka hurrengo Eguberrietarako hainbat etxetan hutsik dauden aulki horiek beteta izatea. Ukaezina da data hauek berezia diela zentzu guztietan eta ohikoa izaten da Eguberrietan famili giroan biltzea, ez? Eta aurten ere beste urtebetez hutsune nabarmenak izango ditugu, senide eta lagun asko falta izango ditugulako. Hauek garrantzi berezi hartzen dute ikusi ahal izan dugulako eta Parisko mobilizazioak ere hala erakutsi duelako herri honek pultsoa baduela, herri honek gaitasuna baduela benetan gauza handiak egiteko, egoerak mugitu arazteko, eta erronka daukaguna da eta urtarria 13ko manifestaldia ere manifestaldi bat baino harago izateko esperantza eta bokazio ere badu eta erronka izan beharko luke datorren Eguberrietarako hutsune horiek gero eta gutxiago izatea eta pixkanaka presoen auzia konponbidean jartzea. Hori gaurko albistegian nabarmendu nahi genuen gaietako bat, baina gehiago ere badakartzagu eta hoiei begira jarriko gara segidan titularretan. Terrorismoaren biktimen babeserako elkarteak Espainiako Auzitegi Nazionalari eskatu dio abenduaren 30ko Iruñerriko presoen aldeko martxak debekatzeko, biktimak mespretxatzea eta presoen jardun kriminala goraipatzea leporatuta. Joan den astean iragarri genuen euskal presoak etxeratzeko aldarripean 3 gunetatik abiatuko diren herritarren zutabeek Iruñan egingo dutela bat abenduaren 30ean. Deialdia sortuk, labek eta ernaik egin badute ere, herritar asko parte hartu zuen agerraldi horretan. Alboloteko espetxean preso dagoen Asier Rodríguez preso santurtziarrak gutuna igorri du 11 telebistako erredakziora. Bertan, Ainhoa Mujika eta Agurtzane Delgado, euskal preso politikoek, alboloteko emakumezkoen moduloan pairatzen duten egoera larriaren berri ematen du Rodríguezek. Espetxeko zuzendariak komunak garbitzera behartu nahi izan zituen, haren ustetan emakumeek horretarako bakarrik balio omen dutelako. Delgadok eta Mujikak uko egin zioten aginduari eta ordutik zigortuta daude isolamenduan. Amaitu da biharko hauteskundeetarako kanpaina Katalunian eta alderdi politikoek atzo eman zuten eman beharreko guztia. Gaurko eguna hausnarketarako izango dute, botoa emateko eskubidea duten 5,5 milioi herritarrek eta bihar hainbat aukeraren artean hautua egitekoa. Alderdiei botoa emateaz gain, independentziaren bidea, 155. artikuluaren bidezko esku hartzea edota erdibideko jarreraren artean hautatuko dute. Hauteskundeak apartekoak izanik, kanpaina amaierak ere hainbat irudi esanguratsu utzi ditu eta PSZ-ko hautagai Mikel Iceta izan da protagonismoa lortu duenetako bat, ura presidentea hautatzea guztiari soluzioa dela adierazteko formula asmatuta. Para la solución, Icetatón. Bruselan erbesteratuta dagoen Carles Puigdemont, egungo Generalitateko presidente eta Junts per Kataluniako zerrendaburuak ez du ontza jo Icetaren jarrera. Em sembla impresentable, fins i tot que el Miquel Iceta ho permeti, que hi hagi gent que pensi que som una infecció, que consideri que ser independentista és infectar, que els catalans som un país malalt, i és una vergonya pel PSC que hagi passat de la pancarta som una nació a la de som una infecció. Edonola ere PSC-ko zerrendaburuak bereari eusten dio eta zatitutako herri bati irtenbidea ematearen alde egin du. Tenim una ferida
però a més, si m'ho permet, i no vull utilitzar expressions que puguin ser feridores, enverinada. Aquí s'ha volgut dividir un país i enfrontar uns territoris amb uns altres. O tot això són capaços de netejar-ho, o no ens... Ciutadanseko Ines Arrimadasek ez deritzo ongi izetak bere burua presidentetzat ikusteari eta horrekin tematu ordez irtenbide adostua bilatzen saiatu beharko lukeela esan du. Nosotros lo que queremos es que haya un cambio en Cataluña y lo importante no es quién tenga la silla presidencial, lo importante es cuál es el proyecto alternativo. Por eso esperemos que los socialistas a la hora de la verdad estén al lado de Ciudadanos en un gobierno alternativo y no intenten, insisto, ser presidentes o que el señor Iceta sea presidente a toda costa. Bide beretik jo du Katalunian komuko zerrendaburu Xabier Domenekek ere gobernatzeko osatu beharreko blokean bere burua presidentetzat ikustegatik kritikatu du Iceta. Hi ha una subvariant, que és el somni, la construcció necessària per sobreviure d'Iceta, que és la idea de dir, escolti, no, en aquest bloc jo acabaré sent president, que ja és com, primer, que de ben segur no passarà. Berezia izan zen bestalde RSren kanpaina amaieraren ekitaldia, haren presidente gai Uriol Junqueras preso egonda gutun bidez parte hartu izan du elkarrizketa eta ekitaldietan. Atzo ordea kanpaina joan zen Junquerasengana RSko kideak Estremerako espetxe atarian elkartu ziren. No podem utilitzar els fiscals, no podem utilitzar els jutges per dirimir la discrepància política. Per això existeix la democràcia. Com és el cas del Blanquerna, de la sala del Blanquerna, que aquestes persones estiguin en llibertat i que en canvi estiguin tancades persones com l'Oriol Junqueras, el Joaquim Forn o el Jordis, a mi em sembla d'una tal desproporció. Eta Ciutadanseko zerrendaburuak esan du erabaki judizialak errespetatzen dituztela eta preso dauden politikariek espetxean dauden gainerakoen eskubide eta behar berberak dituztela. Nosaltres respectarem totes les decisions judicials i considerem que els polítics han de tenir les mateixes regles i els mateixos drets que la resta de persones que estiguin en la mateixa situació. Gogo eta eguna dela kontuan izan da, biharko hauteskunde egunari begira jartzeko baliatuko dugu gaur gaueko Gurean Gaur Plus saioa 11 telebistan. Biharko eguna bertatik bertara jarraitzeko Katalunian dauden kazetariekin hitz egiteaz gain, saioa baleztenak Martin Aranbururi egindako elkarrizketa ikusteko aukera ere izango da. Generalitateko presidente hoi Artur Masen aholkularia da Aranburu eta alderdi konstituzionalistek izan ditzaketen emaitza honen aurreikuspena egin du besteak beste. Mariano Rajoyk deitutako hauteskundeen kanpaina bukatu da eta gaurko gogo eta egunean 11 telebista Artur Masen aholkulari den Martin Aranburu analista politikoarekin izan da hementxe Kataluniako parlamentuaren atarian kanpainaz biharko hauteskundeez eta etorriko denaz solasteko. Hori da Katalunia. Hori da Kataluniako realitatea. Kataluniako realitatea zen bakarrik kalera ateratzen zen jende independentismoaren alde. Bihar Ciutadans milioi bozka inguru lortuko du. Eta hori esan nahi du, badagoela herri honetan, milioi bat pertsonen inguru, bazkenean 155aren alde dagoela. Behinik behin, independentistak egindakoa nolabait ere geratzeren aldekoak, ez? Eta hori da gure herriaren errealide bat. Bi horien artean bakarrik, gehiengo absolututik gertu geratzen balin badira, horrek emango loke margena hirugarren bazkide batekin ez, eta kanpotik egon nolabait ere kudeatzeko, ez? Zentzu horretan ikuste dut, hauteskundeak errepikatzean, nik uste dut neko aukera zaila zinetekela. Aukerak bi dira, bat KUP, bigarrena komunak. Zentzu horretan zer esanik ez beluke funtzionatuko nik uste dut agian gutxingo gobernu bat ikusi dezakegula. Espainiak agenda markatu baino agian hobe zuen Puigdemont berak markatzea, ez? Eta zentzu horretan hitzetan egara hauteskunde batzuk agian normalagoak nun bera hemen egongo zen, kanpaina egin ahal izango zuen, agian presoak ez zirengo dauden lekuan. Zentzu hortan orain perspektibarekin behar ikusten duzu agian zentzu gehiago zuela berak ditu izana. Baina hemen pentsatu behar dena da, deitzeak suposatzen zuen ordura arte esandako hori uko egitea. Zentzu hortan berentzat oso apostu komplikauta zen. Azken finean, 7 urtetan zer independentismoa mugitzen ibili dira, kalera ateratzen, tensionatzen, eta azkeneko momentuan nolabait ere atzera egin eta berak izatea atzera egiten duena, nik uste dut politikoki oso komplikauta zela beretako bai. Aranburu jarri da prozesu subiranistaren argi-ilunei begira ere, baina elkarrizketa osoa esan betzela, 9:30 aurrera 11 telebistan izango den Gurean Gaur Plus saioan izango duzue ikusgai.
Gurean ere badira hauteskunde aurreikuspenak, balizko foru hauteskunde batzuei begira jarri baita gaur aurkeztu duten 2018ko Navarrometroa. Telefonoz egindako 1200 elkarrizketetan oinarrituta, 25 ordezkarirekin berdinduta leudeke Nafarroako gobernuan aldaketaren eta erregimenaren indar politikoak. Xehetasunak Iruñeko lankideek dakartzate. 2018ko Navarrometroa aurkeztu dute gaur goizean. Horrek erran nahi luke, herritarren bozken arabera, egun hauteskundeak egingo balira, erregimen zaharrak 25 eserleku eta egungo gobernuak bertze 25 eserleku eskuratuko lituzkela. 1200 elkarrizketa egin dituzte telefono bidez emaitza horiek ateratzeko. Atzo iluntzean Nafarroa Gaur telebista saioaren atal berezia izan genuen gurean, 2017 urteak Nafarroan izan duen ibilbidea erpin ezberdinetatik landu zuten eta parlamentariek bereziki 11 telebistarentzat balorazioa ere egin zuten. Desadostasunak erakutsi arren, gehienek LGTBI legea onartu izanagora aipatu zuten. Abiadura handiko trenaren mehatxuak kezkabetean sartu du Arabako Errioxako ardogintza. Miranda, Ebro eta Logroño lotuko dituen trenbiderako 4 aukera daude eta horietako 2 Arabako mahastiak zeharkatzen dituzte. Sektorea oso kezkatuta dago eta erakundeen babesa eskatu du. Arabako Errioxan alarma gorria piztu duena Espainiako sustapen ministro Iñigo de la Serna izan da, Miranda, Ebro eta Logroño lotzeko HTA Kantabriako mendilerroaren magaletik egin dezaketelako Arabako Errioxan barna. 4 ibilbide aurkeztu ditu Madrilek eta horietako 2 eskualde hori zeharkatzen dute, batek bete-betean gainera. Pastas Beatriz Iruñeko pasta denda ospetsuak bigarren denda irekiko du Gabonetan, Kuria kalean, orain dela 6 urte jakitera eman zuten berria, baina zenbait arazo medio, abendu honetan irekiko dute azkenean. Bertako bezeroez gain, kanpoko asko ere, hurbiltzen dira txokolatezko garrotikoak erostera. Atzo iluntzean hastekoa zen Gipuzkoako zaborbiltzaileen eta kale garbitzaileen greba, baina bertan bera utzi zuten sindikatuek patronalarekin akordioa lortuta. ELA, LAB, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek sinatu dute hitzarmena eta 4 urterako balioko du. 2016ari zegokionez, kontsumo prezioaren indizearen araberako soldata igoera adostu dute, 2017ako KPIa gehi 0,1 eta hurrengo 2 urteetan KPIa gehi 0,2. Udal eta mankomunitateek azpikontratatuta dituzten enpresetako 1200 langileri eragingo die hobekuntza horrek. Sindikatuen iritziz, positiboa izan da akordioa eta labek zehazki langileen mobilizazioa txalotu du. Gauza hori gaina burruka egin dugu, azkeneko momentu arte aguantatu egin du, presioa handia zen eguentzako, baina aguantatu egin dugu eta horren esker lotu dugu akordo on bat. Iruditzen zaigu langileen lan baldintzako betzeko akordioa dela, eta bereziki gainera bidea nola egin dugun honetan, zailtasunak topatu ditugula bidean, baina langileek une oro erantzun dutela bai hitzarmen sektorialaren alde eta unean inkluso grebarako predisposizio horrekin. 10 urte beteko ditu aurten Animadeba, Debako animazio zinemaldiak, gizartean animaziozko zinemaren inguruko ideia okerra azaltzeko helburuarekin sortu zenak. Izan ere, animazioa ez dago soilik haur eta gazteei zuzenduta, abenduaren 26-tik 29-ra hainbat proiekzio, hitzaldi eta erakusketa egingo dituzte Debako hainbat txokotan.